guk kotxerik ez geneukan, baina lortu genuen kotxe bat hor, EUTG, Deustoko jesuitekin, EUTG hortan, zehat bat, 10.000 pesetakin eskaintzea nahi zuten, da guk esan genion, benga gizon, 10.000 peseta zuen zat hori karamelo bada, eta guretza berriz hori postre eder bada, eta utzi zazu pakean da, horrela hartu genuen ez pagatu gabe. Hartu genuen kotxea, eta kotxe hortan, behin baten, jun behar izan nintzen, a los capuchinos, alto capuchinos, hor nobizioa bizi ziren. Eta lan bat zegoen, telefonika aldetik, eta justo, egun hortan, egun horietan, oporretan zeuden, hor Kantabria aldean, nobizio guztik. Eta zuzendari nagusiak esan zidan, favorez, zuen etorriko dira eta lagundu hori. Bai. Eta orduan, kotxe hartzerakoan, konturatu nintzen, zehat hori atzeko motorra hori iriki, uste motorra atzean zukala ez da, zehat 600, bueno, irikita zegoen da, itxi nun, baina gintza dabe, itxi nun. Eta jo nintzen, egon nintzen haiekin, eta berak etzin nintzen egan, hau irikin dute berriro. Irikin nun, eta nik usi nun, bombatxo bat, una bomba totalmente familiar, botella bat, zekin ez duen zailik hartu, eta gero gaina zeukan, hola, tresnatxo bat, pizteko, eta, en fin, ematen zuen, como una pequeña bomba molotov, holoko antzekoa, baina, ikusi nun nian esan nun nik, oin problema. Ikuketan badet, zarduko naute, jaleok ez ditu. Eta traitu azetxo, orduan zer egin nun. Deitu nun, Guardia Zibilari izan dien, esto pasa, vengan a recoger esto. Eta etorri ziren, eta bota zituzten izugarrizkoak, claro, esto de eta italikoak, eta nire barrutek izaten duen, no son los de eta, son de la OTA. Baina, han kendu zuten. Nik denengo momentu ikusi duen, ez zegoela peligrorik. Beste gauza bat egingo du, baina hori. Gero, eskutitz bat jaso nun. Eta eskutitz hori jaso nunean, estrainitua ditu nintzen. Eskutitza dana periodiko zatiaz eginda. Zan dut, letrak hartu periodikotatik, eta Oleaga Alza. Eta gainera, horrekin bakarrik eta Frantziko zeakin, zeiuekin, eta nigana jau. Eta izaten hori jaso duen. Eta nire hartien hau nola jau da nigana. Nerezat trampa egin zutela. Hori egin zutenak, lortu zuten hanko tampon bat, eta ekarri zuten beste modu batera gure etxera. Eta barruan zegoen idatzita, esta vez ha sido un aviso. La siguiente será de verdad. Hori jartzen zuen. Hori eskutitzen hori jartzen zuen. Gero horiek egon nintzen batzuetan gordetzen da horrela, baina gero, hasta bien. Beste batek deitu zidan, gure Garibaitik, gure jesuitan eleizan horretik dagoen etxetik gazte bat, eta nerekin jodean izula, eta etorri honea, eta ez hemen nahiago dut hemen. Bueno, jo nintzen da, eta behian, aia nintzen nian, zerra sakristira, eta sakristira jau naiz da, zer nahi duzuta. Ez hemen sakristian bildurra dut, baina bildurra noren bildurra. Gu bakarri gaude. Ez baina nahiago nuke beste lekun bat, eta, bueno, nego duzu hor behian zea dago, lekua adorazioan nokturna horre egiten dute, eta hor badaude gelak, eta horra jongo era, eta jetxi gera, eta han azten da. Gaztea, benetan, baina itxura zoragarria, gazte ondo jantzita, euskaldun itxura osoa, euskera erra, izango zituen, 21 urte, 22 urte izango zituen, eta hasi izan esanez, bueno, ni etakoa naiz. Eta hori esan zunean, nik esan gabe berri barruti pentsatun, zu etzera etakoa, zu zera polizia, nik barruti. Eta hasi zuen esanez, ez do jakin dugu, zeo zer izan zenuela, hor zer moi baten da, moztu, eta batematek, a ver, los chivatos, a ver, zeintzu ziren, da holoko zeo zer atera zalata, bai, eskatzen dizut, a ber, txibato guztien izena emateko.
pena dez, baina behitu. Gerra denporan, Espainiako gerra denporan, apaiz batzuek izenak eman zituzten, eta izenak ematearren, horiek gero batzuek hilketa sufritu zuten. Nik ez nuke nahi inori hilketarik eta ez ezertxo ere, nik izena eman detelako. Orduan, bakatu gaina, nik ez dizut emango izenik. Orduan gure kontrakoa zera, ez inoren kontrakoa. Bagarrikan hori ez dela nire lana, nik hortik ez detela jokatuko. Nik batematik usten badet horrelakoa dela, esango diot, berari ez izateko. Eta histori triste bat, hau ez nahiz atrebitzen kontatzen be, bateri esan nion bateri horre badakiniko ondo, Germanek, eta hori bai, berari esan bai, aurpegian, zu horrelakoa zera eta kontu zibili, eta triste, baina pasatu zen, nik esan dakoa pasatu zen handik urte batzuetara. Eta neuke inion gainera hileta gutxegari. Pena hundi hartu non, baina abisua zeukan, nik eman da. Eta nik eman nion, entzuten ikun gauza guztietik, bueno, total. Orduan, badakitzu, erosin egunean, begira, beste aldekuak esaten didate, erosin egunean, egurra emango didatela. Ointzu epe, pentsatuz etakoa zala, baina pentsatuz etakoa zala, ointzu epe beste aldetik emango didatute egurra. Hemen gaude, hortarako gaude. Beste anedota politia, behin baten aztelen zan da. Aztelen nian autobusa esperuan. Eta autobusa esperuan, oin arrizar ezkina, errebuelta hartu eta arrizarko lehenengo ezkina horretan niztagilean, handagoen autobusen parada. Eta gilitzen da gazte bat, bereko txekin ja. Noazoaz da, Donostira. Nahi aldezun ere ginen etorri? Bai jauna, ez nekin, horrezat, bai, zartu nintzen da. Ezke justo hor izan gera taberna baten da, izketan da, hor zure izena agertu da eta nire izena, eta zergatik, bai, atzo Lurdezen zuk bomba jartzen hil zinela. Ni bomba jartzen, atzo Lurdezen, bai, eta periodikoan agertzen dela. Periodikoan agertzen dela, hoja de lunes, eta hoja de lunes, nik hoja de lunes irakurre baina nola agertuko da, ni atzo Lurdezen, bai, badakit agertzen dela, ze batzuek, autobus batzuek arretakoak, eta holoko gauze ikusitut, bai, badakit, baina nire izena, bai. Bueno, eta nik esan nion, baina, zu badakitzu ni apaizan dizela, eta zu badakitzu ni atzo hemen ordu bat, eta meza ematen nengoela. Ordu berean Lurdezen bomba jartzen, hori misterio handia da. Eta gero ja kuriositatea nukan, nundik atera zuten hori. Badakitzu nundik? Argazkia, eta behian esplikazio bat, eta goiko letrero handi batekin, olea da de terrorismo en Lourdes. Olea da, irakurri zuten, olea ga de terrorismo en Lourdes. Pentsau nola? Ireki zuten nian lehenengo kutsa orduan zan kutsa. Orduan zan, nola zan lehen? Ez kutsa, la caja de ahorros, lehenengoa. Eta hori ireki zuten nian, gu bedinkatzea. Eta nire hartio, nahi gu bedinkatzea. Zer esango diota beri. Eta orduan Miguel hau etzegoen, German etzegoen, Miguel Etxeberrian erekin zegoen da, esan zidan. Hartuko dugu beren papelak eta papelan bilatuko du zeo zer da. En la promoción social pretendemos hacer esto y esto y esto. Ederra! Hartu genuen zatitxo bat, tangua, eta otoitza pedinkapen izan. Señor, que tal y tal y tal, se haga realidad, te lo pedimos por Cristo nuestro Señor, amén. Urrengo gunean, periodikoan, explikazio luzea eta gauzak eta. Y en el momento de la bendición, el sacerdote se aprovechó para echar un mitin laboril. Nire hauan, mitin laboril. Eta behin hauan, es una obra social. Hortik, gauza nola aldatzen diren, ez da? Eta horrelako asko sufritu ditu nik, bere bizitza. Frantzian izugarrizkoa sufritu ditugu. Gu izan gera hor urte osoa diru bat, sentimoripe jaso gabe, ofizialki. Eta zergatik, herrero,
Oan, nola da, Jesus izenakin? Carrero Blanco juntzanean, bilatzen zuten aber nork hori asmatu zuen. Etakoa zirala, seguru, baina nor horien buru. Eta Burdeosen guk neukan eskola bat, hango jesuita batek jaso zuena, iriki zuena, eta eskola hortan zegoen etako bat eskolak ematen. Guretzat argi izan etakoa zala. Baina ja, etzan momentu hortan, etzan praktikante, etako izan dakoa, famatua, eta horre karrera bat zeukan, de minas y puertos. Eta, klaro, hortik, hartu zuten listina, konturatuz, este sabe de cuestión de esto, luego este es. Eta horri jarri zuten número uno. Eta gero, hortik etorri zan, hango konsulak, gure etxean número uno, horri ze laguntza eman. Eta kendu zuten laguntza urte osoan. Eta hori gizon horri, orduan gure eskolakoak Aita Zabalak eta beste guztik idatzi duten eskutiz bat konsulari esanez. Nosotros no sabemos nada de qué ha pasado allá. Bueno, no sabemos cómo ha pasado aquello ni quién lo ha preparado. Lo único que le decimos es que este señor todos los días, incluso los sábados y domingos, ha estado dando clases con nosotros aquí en Burdeos. Hasta el día 22 de diciembre. Por lo tanto, ¿qué ha podido hacer? Ya no sabemos, pero en fin, que no le echen en cara de que ha sido el autor de tal tragedia, eso, horrekin izugarrizko jipoia. Bomba bat ere jarri ziguten, kristal guztia pikutara joan ziren, eta atera ginean, etorri zanen polizia, etorri zanen telebista, jente asko, eta galdezka, periodistak eta galdezka, aber bagenekien nork egin zuen hori, eta guk gero bagenekien triplea Parisen ibili izan, bomba batzuk jartzen da, eta geisten Burdeos. Eta nola dakigu hori, Burdeosen gure lagun baten etxean gorde zuten bere tresna horiek. Eta justo gure tresna horiek esploatatu baino lehenago, gure etxean, ara juntziran hartzera. Eta horti dakigu nor jarri zuten. Baina, nik ez nahi esplikaziorik eman bestela sartzen izan